I briefly, you see on the screen, there are nice portraits. I put it like this. On the left side, you see Rodríguez jauna, barkatuko jasue ondo auskatzen ez baditut. Bera da, Galiziako Xuntako landa ingurunean departamentuko Direkzio Xeral de Planifikazio e Ordenazio Forestaleko zuzendari nagusia. Gero, beste Jose bat ere badaukagu, ondoan daukana, Jose Francisco Silva jauna, lehen berburu aurkeztu du, Portugalgo Asoziazio Forestaleko presidente ordea da, Forestisekoa eta Useko kidea ere bai. 90 urtetik aurrera basoen kudeaketan lan egin du Portugalen. Lehenbiziko Andre hartuko dugu ondoren, plazera handia da. Magda Boudager-Karrat Andrea aurkeztea, Beirut Unibertsitatik dator bera, Libanotik, Bartzelonan diardu gaur egun, Europako Baso Institutuaren egoitzan, eta bere aizpa ere aditua da Frantzian dago, genotipatua eta genetikan aditua da Mediterraneoaren inguruan. Eta bertan, arbola endemikoei buruzko ikerketak egin ditu, azterlanak, haren ezkerrean, Gölin Karina Christiansen daukagu, goi politikako aholkularia, Senior Policy Advisor, Northern Sweden European Office, Brussels, erakundean, eskualden kudeaketetan lanean diardu bera politikak Suediara ere eramateko. Eta azkenik, Ferran Dalmau Rovira daukagu, Medi 21-koa, GSEako zuzendaria, goizean bere burua aurkeztu du, PYME bat da, beren erakundea, eta, arazo batzuk dauzkazue, baita nik ere, Europako programazioa hitz egiten dugunean, hor sortzen zizkigun arazoak. Eskerrik asko hemen egoteagatik. Goizean entzundakoaz hitz egingo dugu orain, hitzaldietan eta lehen mai inguruan. Europako programazioa hitz egin dugu, zuen lana oso zehatza da egunerokoan, zuetako batzuek egin duzu hausnarketaren bat, gaiari buruz. Zenolako arazok ikusten dituzu, zer uste duzu aldatu beharko litzatekela programan eragin izateko? Markus hemen daukagu orainik, eskerrik asko. Baina gure buruagan eragin nahi dugu baita ere. Orduan iritziak, esperientzia trukatu nahi ditugu, jardunbide egokiak ere bai. Ikusi behar dugu zeinek lagunduko digun funtzionatzen ez duten gauza horietan. Oazen lehen jardunaldi egoki horretara. Ni erdi Finlandiarra naiz eta zure aizpa akademikoa da. Zure iritzia hartu nahi nuke. Zein da zure ikuspegia goizan esandako horren aurrean? Adibide batzuk aipatu dira, baina galdera, zaila da, ez da? Oso zaila, esango nuke. Ez dakigu zen mezu ekarri nahi dugun, edo zen mezuela nahi dugun. Pozik nago, Markus hemen dagoela ikusita, ze bera oso izlari ona da, izlari bikaina. Eta basogintzako jende gehiago eukitzea, ederra da, ez? Europar Batasunan, ze horrek esperantza handia ematen digu etorkizunera begira. Eta behar bada lehen aipatu den bezala, egia da gauzak aldatu daitezkela, baina galdera izan biziteke baina nola? Galdera ona da, ze egunen lanean ari zara, baina alako batean zerbait gertatzen da. Jendearekin hitz egiten duzu, beraiekin batera hor zaude, implikatuta zaude, mezuak idazten dizkietzu, politikariekin lan egiten duzu, Suediako iparraldekoekin, kasu honetan. Markusek beti esaten du, bilerak beti ondo prestatu behar dira. Eta informazioa eskuratu behar duzu, aldez aurretik
horretik gero, batzordera eraman izateko, ze horrela bai ulertuko duzu zer den oinarrian azaldu nahi duzun hori, esan nahi duzun hori. Batzuetan, politikariak batzordeko ordezkariekin elkartzen direnean izututa bezala gerta daitezke, ezta? Ze, badirudi hor dauden hoiek botere asko izan dezaketela eta behar badeztira inondo moldatuko ingelesez, beraz, beldurtuta bezala, izututa bezala geratuko dira eta batzuetan horrek arazo bat ekarriko du. Eskerrik asko, Fernando, zein da zure eskarmentua gai honi dagokionez eta egunerokoan? Hasteko. Ziurgabetasuna aipatuko nuke. Estamos manejando un alto grado de incertidumbre. Askotan, aditu hitzorrek, zei bat ere gustatzen, ez da? Esaten didatenean ni aditua naizela. Horrek ardura handia, erantzukizuna handia ematen dizu, ez da? Beraz, ziurgabetasun maila handia, ez dago kristalezko bola bat, ezakiu gertatuko den ereduak baditugu, baina arkesantzuen bezala, eredu guztiak, ez dira baliagarriak izango, baina horietako batzuk, ze realitate azkenean komplexua da, eta ez dauzkago eskura aldagai guztiak. Hau aurkezpen balitz, goizeko bezala, nik ideia bat prestatuan eukan, eta hori sektorera ekarri nahi nuke. Bidatez, eskerrik asko Euskadiri nigo bidatzegatik, ez da lehenbiziko aldia, baina beti oso atsegina da, ona etortzea asko ikasten baitut, aldiro. Nire hitzaldia izango litzateke adimen artifizialaren inguruko garaia, ezjakintasun arroarekin uztartzen denean, ez nola uztartzen da. Ze tonto eta ezjakin baten artean dagoen aldea da, bigarren horrek badakiela ezjakina dela. Inozoak tontoak berriz, ez daki, ezjakina denik. Eta askotan hori gertatzen zaigu inguruan, zutez oso gutxi dakien jendea daukagula inguru horretan, oso gutxi daukat, orduan. Hasteko, esan bezala, ziurgabetasuna ikaragarria da, eta horrek baldintzatu egiten ditu erabakiak. Bigarrena, zuzenean lotuta goizan esan dagoarekin, landagunea, uztearen arazori, ez utzita ukitzarena. Ze gure aitona monek oso gogor lan egin zuten gu nekazari izan ez gintezen, edo basozain izan ez gintezen, ingenieriak izatea, abokatu, kazetari izatea nahi zuten, eta horrek, eragina dauka lurraldean, ez da, hemen Euskadin oraindik badaukagu sektorea, Galizian behar bada ere, baina galtzen ari da. Eta horrekin batera ezagutza galtzen ari da. Ezagutza maila handia. Eta faktura hori, noiz edo noiz, ordaindu beharko dugu. Landagunea usteaz gain lehortea ere hor dago. Gurean, lehortea egiturazkoa da azken urteotan. Klima aldaketak ekarriko du paisaia aldaketa baita ere. Galdera litzateke, nola gorde zerbait, konserbatu zerbait, etengabe aldatzen ari den sistema batean? Nola lortu hori, esplikatu idazu hori, azaldu idazu hori. Ze Europako batzordea konserbazioan zentratu da, baina behar bada hori okerra da, ez da? Eta behar bada, landu behar dugun hitza edo kontzeptua da, kudeaketa. Ze nolako gestioa? Ze nolako kudeaketa? Erabakiko dugu, karbonoari lotua, rewilding prozesu bati lotua. Rewilding esaten baldin baduzu, jendea erotu egiten da batzutan gure sektorean, baina hori ere ez da horrela, ez? Aurki dezagun edo saia gaitezen horreko bat aurkitzen. Izurriak edo banda marroia horra arazoa daukagu, milaka hektarea dauzkagu, hilda dauden arbola dauzkagu, milaka eta milaka. Eta azkenean, suteak zer egiten du, ordena jartzen du sisteman. Basoetan gertatzen diren suteak ondorio bat dira. Hain zuzen ere, zuek eta guk gure ingurumenarekin daukagun harreman horren ondorioa da. Guk erabaki dugu ze harreman euki. Beste arazo bat egunero aurkitzen dudana.
Luego otro de los problemas que yo me encuentro en mi aurre iriziena. no soy igual que le pasará. Ezakintasuna, Es el de los prejuicios. basoen kudeaketari dagokionez. Behin alabatorri zitzaidan eta liburuan jartzen zuen, hor erailtzaile bate omen zegoen arbolak botatzen zituelako. En lugar de ser el doctor. Basoaren hiltzailea. Tira, gizarte honetan zerbait ez dago ondo, ez da? Gu postura horretan jartzen bagaituzte. Bueno, ezagutza falta ere badago eta azkenean hortik arrisku bat etortzen da, baliabideak suntsitzeko arriskua. Gero grafiko bat jarriko dugu. Leire, nahi baduzue, bigarren errondan jarriko dugu, bigarren txandan. Ezin da jarri? Ez da ezer gertatzen. Grafika batean ikusten zen gero eta bero oldea handiagoa geneuzkan, dauzkagula, baina zute gutxiago, gero eta gutxiago. Basoetan gero eta zute gutxiago gertatzen direla, baina hundi horiek direnak egiten zaizkigu. Luego daré datos, porque a mí no me gusta opinar, a mí me gusta argumentar. Gero eta luzeagoak, gero datuak emango dizkizuete, hau ez da soilik iritzi bat. Euskadi orain arte, olako Asteriz eta Obelizen zera erriska moduko bat izan da orain arte, kanpo geratu da, baina hori ez da beti horrela izango. Eta amaitzeko, beste arazo bat, datuak lortzeko. Eta Markosi galdetu beharko hori, Europako estatistika open datan dago, baina ez da bat ere erraxa kudeatzeko. Eta argudiatu izateko datuak behar dira. Eskerrik asko. Nik uste dute gai konplexu asko ukitu dituzula. Eta oso ibilbide egokia iruditi zait ikusteko nola dauden basoak egun. Ez gaude hemen erraza delako, baizik eta ikusteko zer funtzionatzen duen eta zer egin dezakegun elkarrekin. Eta bestela ez genituzke horrelako bilerak antolatuko, beraz, mila esker, izugarri gustatu zait. Marta, baietz esaten zenuen. Politiken zeregina zure ustetan zein da batez ere ikerkuntzan eta eragileen interakzioan. Nik uste dute, une honetan ondo kokatuta nagoela gai honi buruz hitz egiteke. Duela 2 ordu sektor akademikoan nengoen buru belarri, nire ikerkuntzan, irakaskuntzan, literatura lotutako edukiekin, eta bar. Edo literatura ulertzen saiatzen nintzen, eta hortik irten bideak lortzen. Baina neukan inolako loturarik benetako inguruarekin, errealitatearekin. Eta gero zientzia hori akziora, ekintzara eraman nuen. Eta, hortik beste erdibideko batera etorri naiz. Ikertzaile komunitate baten dago hor, jende asko dago hor, eta oso jende konprometitua da. Zientziarekin oso konprometituta dagoena. Baina hemen erronka nagusia gaur egun da, zientzia eta informazio horri heltzea, kalitatea handikoa bada ere, beste batzuk ezain beste, baina lotura zuzena daukan informazioa behar du izan, ez? Eta hori nola eraman politikara, nola eraman errealitateera. Gure lana zertan datza, informazio hori eramatean, ez? Hizkuntza egokia erabilita, taimira lotzeko, ni Europara baldin manoa eta zaten baldin badiete, hau da, egin behar duzuena, baina une honetan interesatzen ez baldin bazaie, orduan tiradera batean geratuko da, hor. Baina, nik aprobetxatuko dut, une hori, prestatuko dut egin nahi duan hori, saiatzen naiz pixkanaka aurrera egin dezan gai horrek, eta horretarako ezagutza edukia baldin badaukagu, pixkanaka eta isilik lehentasun bat hartuko du agendan. Hori da gure erronka oraintxe bertan aurrean daukaguna. Zer gertatzen ari da gaur egun? Nola baiteko elkarrizketa bat gertatzen ari dela, adibide egokia da, askotan eman beharko litzatekena, hemen eta beste herrialde batzuetan ere bai. Oso garrantzitsua da aurrez aurreko harreman hau, zuzeneko harreman hori gure diputatuekin, Bruselako jendearekin,
harreman pertsonalak izatea, erakundek hor jarraituko dute, baina harreman pertsonalak zuzenean lotuta daude gizaki izateari, pertsona gara, gizakiak gara, lanean ari gara, gure familia dauzkagu, eta hau gure zereginaren parte da. Baina ez dugu alde batera utzi behar gizatasun hori, harreman pertsonal horiek. Horrelako konfiantza giro bat sortu behar dugu, harremanak sortu behar ditugu. Edozein momentutan dei dizaguten eta esan dizaguten, begira, hau sortu zaigu, hau sortu zaigu, nola lagundu dizagukezue? Edo maila berean edo era berean esateko, etzazue beldurrik izan, eseri mai horietan, askotan ez gara behar bezala komunikatzen, modu simple, modu errazean, gauzak zuzenean egin behar, ezta? Elgak oso argi utzi du, ezta? Alegia, nola helarazi behar diren mezu horiek oso erraz ulertuko dian modu batean, eta nik uste dut horretan lan egin behar dugula. Gero jarraituko dugu gai horri buruz hitz egiten. Bai, oso zehatz hitz egiten duzu. Eta oso argi, mila esker. Bueno, uste dute biok ekarpen interesgarriak dituzuela, oizean zehar, baina uste dut, goizean eztabaidatu dela, garrantzitsua dela, lotura zuzena dukala, hemen lantzen ari garen gaiarekin, prozesunetatik aterako duguna. Erabilgarria izan litekela, baina zer gehiago egin beharko litzatekela, zer indartu beharko litzateke, goizean esandakoaz gain. Bai, zuena daitza. Arratsaldean. Goizeko ideia horretara itzuli nahi nuke. Zientziarik gabe, teknologiarik gabe, ezagutzarik gabe, industriak zuzenean kontratatzen baldin zaituzte eta finantzazio lortzen baldin badu komunitatearen funtsetik, baliabideetatik, zergatik ez daukagu baso berri bioanitz bat. Guk errentagarritasun hori pasatuko genieke gure seme-alabei jarrai dezaten bide horretatik modernoa balitz, egokia balitz. Zergatik Portugalen 23%an abandonatuta dago gure basoa. Este conocimiento no pasa para a floresta. Em 1990 lo empecé a detectar. En las organizaciones que yo empecé a integrar. Ni beti sare publikoan aritu izan naiz, ezagutza, transferentzia, lantzen hasi nintzen, ekonomiari begira. Adibidez, gure bazkide bat Forestiseko bazkide baten kasuan, nun 55.000 hektarea dauzkagun, 2000 urtean 200 baso jabe geneuzkan, eta aurten 2000-ara iritsi gara. Zer gertatu zen? Bueno, oraindik aipatu ez den zerbait. Errentagarritasuna, zitzegiteak beldur ematen digu, diruak beldur ematen digu, ez digu beldurrik eman behar, 3 gauza oso simple egin dituen. Zerbitzu publikoa eskaintzen jarraitu genuen, baso zainari begira lanean jarraitu genuen, gero eta gehiago abestu behar baita kooperatibismoa adibidez, baina gehiago ere egin genuen. Lizentziekin lan egiten genuen, bionistasunean ezten genuen, eta industriak baita ere ikusi genuen hor bat zeudela ondorengoak, ikusi behar genuen nola aurrera egin, gazteek erreparazio zaioten baita ere basoei, eta batez ere sare sozialekin zer egin, ez da? Ze horiek dira benetako gobernua Portugalen. La industria es una aproximación a la asociación de productores. Queremos estar con ustedes. Okay. Sí, señor. Vamos a dar bueno, guazen tabu batetaz hitz egiten hastea, materialaren prezioaz hitz egingo dugu. Ez, hori ezin da egin, zantzan erantzuna. Ez, merkatuak egiten du hori.
bezeroak jartzen du prezioa, bai, ez gara hortan sartuko. Bai, lasai, patxadas, gardentasunez, jarraitu genuen hurbilpen hori egiten, industriara begira, eta orduan, sustapenerako tresnak erabiltzen jarraitu genuen. Non pagam de una manera, pero podem pagar de outra. Las finzas deste mundo, las naveguetas deste mundo, podes tenerla... Zer gertatu zen orduan? Sustapen lan hori egin ondoren, oso gauza simplea. Une jakin batean, garrantzitsuenean, nel momento fundamental, saltzeko, egurra saltzeko momentuan, biomasa saltzerakoan, resina saltzerakoan hori dena, han geunden, eta orduan oso simplea izan zen. Zan genien, hemen gaude, zuzenean, industriara salde zan baso zain horrek. Lehen balioso txiki bat geratzen zitzaion jabeari, orain tarte hori handiago izango da. Guke horre zubilana egin genuen eta horrela, baso zain gehiago egotea lortu genuen, modu esponentzialean, kompromiso bat hartu behar baitzuten gure kompromisoan sartzeko, bestela ez ziren sartuko. Eta ingurumen kompromiso batzuk ere bete behar zituzten, adibidez monokultiboa ez genuen honortzen, gure basoetan espinua ez eukaliptoa, kudeaketa egokia egin behar da, paisaren ikuspegitik, baina kompromisoa hori da. Pero tiene que asumir ese compromiso. Y por tanto, a las asociaciones de productores forestales, laguntza hori eskaini behartzaile egurra saldu behar den une horretan. Hori guk egin beharra daukagu. Eta gainera, elkarteak prestatu behar ditugu hori gertatzeko, hori gerta dadin. Interesgarria, okitu duzu oso gai garrantzitsu bat, gainera, aipatuko dugu, baina lehen bizi, Garrigues jaunari, Rodríguez jaunari entzungo digu, Galiziatik datorkigu. Beraz, aipatu mesedez zer diren praktika egokiak zuen arlorrean zuen ikuspegitik. Tira. Zentratu nahi dut ikerkuntzaren alorrean. Ez da gai semantiko bat, ni ez naiz ikertzailea, nik badut administrazio forestalean esperientzia, oso administrazioan, eta hor ikuspegi horretatik hitz egin nahi dut. Eta lotura bat egin nahi dut beste hitzaldi batzuekin, gaur goizean entzun ditugun ideia batzuekin. Rosarioren interbentzioa, Portugalgoa, interesgarria iruditu zait, aipatu du, ikerkuntza ez dela bakarrik berrikuntza, bioekonomia aipatzen dugu, produktu berriak eraikuntzan, hori garrantzitsua da. Izan ere, sektore horiek bultzatu egiten dute basogintzako kudeaketa. Hori garrantzitsua da, traktore dira nolabait esateko. Eta pixkanaka horiek enkajatu egin behar dute. Eta bultzatzen badute beren dinamika eta ahaztu egiten badute basogintzaren kudeaketa beren lurraldean, orduan lortuko duguna da gaur egungoa baino egoera txarragoa bultzatzea, ezta? Baina basogintzako kudeaketan arazo egiturazkoak ditugu, eta oso larriak gainera. Ikerkuntzak, informazioak, trebakuntzak ezin du berrikuntzara bideratuta bakarrik egon. Hori beharrezkoa da. Baina garrantzitsua da beste gauza batzuk ere ematea. Batzuetan urratsa handian soluzio txikietan ematen dira. Eta hor, azken gardenkia aipatu nuen, Nelsonen azken gardenkia. Basogintzako erabakien sistema desberdinak daude. Esparru desberdinetan, Europa, Estatua eta eskualde maila. Baina erabaki horiek, hau da, basogintzako erabakiak hartzeko eremu horiek nola elikatzen diren, hori da gauza garrantzitsuena, horiek egokitu egin behar direlako esparru bakoitzera. Eta hor, daude adibidez ikertzaileak etengabe lanean ari direnak, eta beste hainbat eragile. Eta ahalegin bat egin behar dute. Hartara, horra informazio argiarekin iritsi ahal izateko. Eta modu horretan, jendeak erabaki beharri duenean, ondorio argiak izan ditzagun.
baldintza argiak, abia puntu argiak, eta horien gainean sostengatu dezagun gure erabakimena, gure finantza esparrua, gure esparru politikoa, gure araudi guztia. Nelsonek esaten zuen, basogintza sistemen inguruko erabakiak ongi elikatuta hartu behar dira, ongi informatuta, ongi oinarrituta. Hori da gure gakoetako bat. Basogintzako sektoreak ezin du esan bereziki gardena den kanporako komunikazio horretan, eta ardura partekatu hori behar dugu denok. Eta iruditzen zait ezin dugula ahaztu. Denok egin behar dugu ahalegin bat. Me parece que todos tenemos que hacer un esfuerzo en tratar de mejorar menditik hasita, hirugarren transformazioraino dauden katebegi guztiak hobetzeko, eta hor daude jabeak, aztegietako jabeak, kudeatzaileak, zerbitzu enpresak, hor denak dira garrantzitsuenak, batzuetan oinarrizko egoera hasieratik zuzendu behar dugu, eta hori da oinarria, hau da, ezin dugu atiko bat eraiki, oinarriak ongi eraikita ez badaude. Beraz, iruditzen zaitu oraindik utsuneak ditugula benetan funtsazkoak diren kontuetan. Zeharkakotasuna, transferentzia, trebakuntza, eta hor egin behar dugu ahalegina denon artean. Thank you very much. Eskerrik asko. Itzulpenaren zain egon behar izan dut, baina oso itzulpen ona jaso dut, eskerrik asko. Eskerrik asko. Marta, zurekin hasiko naiz berriz ere. Magda, oso galdera provokatzailea da. 10.000 persona, baino gehiago lanean egunero Europa osoan ikerkuntzan, basogintzaren inguruan. Kalkulatzen baldin baditugu gainerako disiplinak, biologia, eta ez daudenak identifikatuta, askoz ere jende gehiago dugu ikertzen. Beraz, nola galde dezaketa hau? Zuk esan duzun bezala, nola erabili dezakegu hori? Ezagutza batzuk oso espezifikoak dira. Eta lehen esan dugun bezala, hobeto ulertu behar ditugu gauzak, hau da, jakin behar dugu edo ideiak eduki behar ditugu ikusteko nola erabili ezagutza eta nola implementatu. Arazoa batzutan hor dago, nola implementatu arauak, politikak eta programak. Zure esperientziatik, zu oso persona nabarmena zara zure alorrean, eta komunikatu nola egin daiteke ezagutza hori. Hau da, behar dugu aurkikuntza horiek jendartera nola zabaldu edo nola ezagutzera eman. Horretarako konbertsore moduko batzuk behar ditugu. Bi kontu, hasteko ezagutza bat badago, gaur egun martxan dagoena edo ezaguna dena, Europar Batasunetik etorri, zein ez, duela 10 urte, ahalegin handia egin zen, zientzia hori jendarteari ezagutzera emateko, publiko orokorrari, eta ikerkuntza proposamen bakoitzean, hor aipamen basartu behar genuen. Hau da, funtsa jasotzen dituzu, baina emaitzak jendarteari ezagutarazi beharko zaizkio. Iruditzen zait horixe bera egin beharko dugula basoetarako eta basogintzarako ere. Europako programa asko daude, eta balio positiboa jasotzen dute, nota positiboa jartzen horrelako ezagutzera emateko aukera bat ematen baldin badute, baina iruditzen zait hori nahi ezkoa egin beharko genukeela. Hau da, eta hori modu argi batean egin beharko litzatekela. Izan ere, zure zientziaz ez daki inork ezer zuk baino beto, zuk eman behar duzu ezagutzera. Artikuluak irakurri dituzu, eta abar, eta orduan, zuk eman dezakezu ezagutzera, askoz modu efektiboagoan egingo duzu. Zientzia hori sortzen duen pertsonak esango dizu zer nolako ekarpena egiten duen esparru global horretara. Bai, aipamentxo bat baino ez.
ikertzaile baduzu, trebatua, adibidez laborategian aritua, eta gero dituzu 50 urtez baino gehiagoz lan egin duten beste ikertzaileak. Eta esaten genien, zein desberdintasun dago ikertzaile izan, Bruselan zeuden ikertzaile hoiei, esaten zizuten artistak kudeatzea bezala zela. Eta egia da, lan bikaina egin dutela, baina zaila da haiek ulertzea batzutan. Baina bestelako espezialista batzu behar ditugu komunikazio hori aurrera emateko. Bai, hori horrela da. Jende horrek ahalegin bat egin behar du. Behar bada ezin dute publikoki esplikatu, baina behar bada itzuli egin dezakete jakintza hori, zehaztu, azaldu egin dezakete produktu gisa aurkeztu. Baina beste bi kontu daude hemen. Badago ikerketa fundamentala, hau da epe luzekoa, lehorra, esan genezake, eta beste batzuk ere badaude. Hau da, existitzen den behar baterako balio duen ezagutza bat. Eta askotan, proiektu batetik bestera jauzi egiten du jendeak, baina ez dago ahalegin bat beren lana valorizatzeko. Jende gehiago, diru gehiago lortu behar duzu zure lanarekin aurrera jarraitzeko, eta hori falta da. Espazio eta denbora eman behar zaie personei hori egin dezaten. Eskerrik asko. Oso gauza relevantea aipatu duzu. Zuk? Bai, hor ezagutzaren kontuaz ari gara, proposamen berri badagoenean beti harremanetan jartzen gara ikertzailearekin, etengabe egiten dugu, zientzialariarekin. Hau da, informazioa lortzeko eta artikuluei buruzko informazio zuzena lortzeko. Hala ere, azken 2 urte terdian, 8 legedia, etorri dira, lotura dutenak zuzenean basogintzarekin. Eta oso azkar onartu dira, oso prozesu azkarrak izan dira. Eta askotan hitz egin izan dugu hemen, denbora falta da, batzordean ere hori esaten zuten. Denbora falta zaigu, mundu guztiak berdina esaten du, denbora falta da. Beraz, 7-8 legedia onartu dira basogintzaren inguruan, eta oso azkar gainera. Zergatik izan behar du horrela? Egia esan ez dago analisi bat horrek dituen ondorioen gainean. Hau da, legedia ugari horrek orotara zein eragin du herrialde jakin batzuetan. Hau da, basogintzaren mende dauden herrialdeetan adibidez. Legedia ugari hori onartzeak. Ez dago horren analisi bat, beraz ez dakigu zer nolako eragina izango duen eskualde jakin batzuetan. Adibidez, Suediaren erdia, 60 milioi hektaria daude basoetan, eta hango jendeak mendekotasun handia do basogintzarekiko. 300.000 jabe pribatu daude, bakoitzak 30 hektarea bakoitza, gutxi gora bera, eta Finlandiak dituenarekin batera 1 milioi bat inguru dira. Eta estatu batuei buruz entzun dugunaren antzeko zifra da. Suediaren kasuan, 300.000 jabe ditugu, bakoitzak 30 hektarea inguru ditu, eta horiek ematen dituzte industriarako baliabide gehienak. Eta basogintzako politika onartzen baldin baduzu, ikusten dut bakarrik karbonoa kentzeko ziurtagiria bakarrik dela onuragarri basogintzan diharduten entzako. Hor, funts batzuk daude, baina gainerakoan legedia horiek ez dute inolako onurarik jabe pribatuentzako. Bakar batek ere. Hor, korporazio handiek behar bada badute zer irabazi, badago lurzoruaren direktiba, badago beste hainbat eta hainbat regulazio, eta beraz, arrisku ugari sortu dira eremu horretan. Eta arriskua oso handia da.
horren ondorioz. Hau da, administrazioak zailtasuna jartzen ditu, zentzu horretan. Eta horren ondorioz, basogintza murrizten ari da. Eta estatukideek ere hor jarduera murrizten dute pixkanaka eta kalte egiten dio honek jabei. Beraz, alde batetik dugu askatasuna eta bestetik ardura. Erantzukizuna handiagoa da gaur egun. Bestalde, konfiantzaren kultura bat izan da, jabeekiko, administrazioekiko, jabe horiek oso jende arroa izan dira, baina orain deskonfiantzara, mesfidantzara mugitzen, aldatzen edo hurbiltzen ari dira. Pentsatzen dute, administrazioak beren basoak suntsitzuten dituztela, eta ridikulua da, baina nik badut ikuspegi positibo bat, bestela ezin dugu zer aldatu, eta badut ideia baikor hori, baina bestaldetik nahi dut nire herrian, adibidez, erasotzat hartzen dituzte Bruselako politikak, botererik gabe sentitzen dira, eta honek deprimitu egiten ditu, eta izugarrizko eragina dute Bruselako politikek haiengan. Eta horren berri ez du inork zure baliabide edo aktibo horrekiko segurtasun eza baduzu, horrek onuretan ere badu izugarrizko eragina. Orain, uzta gehiago jasotzen dituzte eta berbara mozten dituzte zuaitzak gehiago, etorkizunera begira, ziurgabetasuna dutelako. Tira, Europan erregulazio estrategiarik ez dago, atzean dirurik ez badago. Adibidez, bioaniztasunaren estrategia edo bioekonomia zirkularen estrategia, hor atzean beti dago dirua erabilgarri, adibidez, industrialako jabeentzako, komunitatentzako edo beste talde interesatu batzuentzako. Beraz, nik ulertzen dut, eta horregatik gaude hemen eskerrik asko zuen irekitasunagatik, baina egia da, batzuk Bruselaren beldur direla. Baina lehen, Markusek ere erakutsi ditu ideia batzuk Markusek, eta orain garrantzizkoak dira ideia horren gogoraraztea. Orain, Suedian basogintza da ekonomiaren oinarri bat, hango jendearentzat. Eta benetako industria bat dago. Ez dago ordezko bat. Eta ez dago laguntzarik horretarako. Diru laguntzarik ez dago. Diru laguntzak sartzen baldin badituzu, orduan lotura bat sortzen duzu. Eta kontrola handiagoa dago. Nekazari eta beltzain eta basogintzako jendearen gainean. Basogintzan benetako dirua dago, benetako merkatu bat dago Suedian. Behar badaiz beste leku batzuetan, baina hango merkatu errentagarria da. Eta iruditzen zait horrela izaten jarraitu beharko lukela. Horrela mantendu behar dugu, egia da. Gero, diru laguntzak egon behar dira, bioekonomikatik eta baina. Iruditzen zait, desberdintasuna daudela, Suedia, Finlandia edo hemen hau bezalako leku batean, artean. Eta ezin duzu askatasun guztia eman, segura asko, ez da? Zuk esan duzuna oso ona da, baina beste eredu da, oso desberdina. Hori ondo ulertzen dugu, beste eremu batzuek programen onura jaso dezakete, bestela baztertuta gelditu daitezke. Magda? Bai, esango dudana ez da oso atsegina. Baina denbora eskalan desberdintasunak daude. Adibidez, gauzak mantentzen baldin baditugu orain dauden bezala, 5 urte gehiagoz edo errentagarriak izango dira, edo gehienez 10 urtez. Baina momentu batean, goitibera etorriko dira. Bestela, gauzak aldatzen ari dira, oso azkar gainera. Fernandok esan du, dinamika, ekosistemen eta paisaien dinamika aldatzen ari da. Eta Europako parte handi bat asko eta azkar ari da aldatzen. Ez zer egiten ez badugu, legedi hau, ez da bakarrik legedia egiteagatik, baizik eta ari gara Europar guztien ondarea babesten. Zaila da. Behar bada, diru gutxiago irabazi behar dut, etorkizunera begira, ereini behar ditu dalako espeziak, hori ez da erraza, baina iruditzen zait, horra lotuta jarraitu behar dugula, dinamika horri. Deno dugu klimaldaketaren beldurra.
temperatura geroz eta altuagoen beldurra, baina duela 300 urte baino 2 gradu altuago gaude Europan dagoeneko. Eta garai hartan ez zegoen horren beste gizaki munduan. Paisaia ez zegoen gaur dagoen bezala. Basoak ez dira behar bezain erresilienteak, izan ere espazioa betetzen ari garelako gu. Eta paisaia berbera badugu, orduan espezie batzuk desagertuko dira. Baina, hala ere, ongi egokitzen bagara, oraindik ere basoak edukitzen jarraituko dugu. Arazoa da, basoa erabiltzen ari garela, eta gainera paisaia erabiltzen ari gara bi arazo ditugu. Eta ordena jarri behar dugu. Eta hor, ari gara zientziaren bitartez lortzen eredu berri bat. Oinarri arkeologikoetara goaz, eta ikusten dugu zer gerta daiteken. Eta arazo hori osoari aurre egiten saiatzen ari gara, eta hori legedian jasotzen saiatzen ari gara. Beraz, denok izan behar dugu horren arduradun, eta nolabait kontzesio batzuk edo salbuespen batzuk edo gure aldetik zerbait emateko prest egon behar dugu hori dena saiesteko. Eskerrik asko, Christoph. Galdera badago hemen. Entzuten nauzue? Galdera bat dut. Europako mailari buruz eta lurretik gertu dagoen mailari buruz. Basogintza mailakatuari buruz, zer esango zenukete? Eta nola iritsi gara puntu honetara? Prozesu politiko baten ondorioz, edo zer gertatu da? Zein ondorio egon daitezke profesionalentzat eta lurraren gainean lan egiten dutenentzat? Hau da, basoa degradatuta dagoela, ez da? Esan nahi duzu, hau da, nola iritsi garen gaur egungo egoerara. Galdera hon bat da, baitek hasi nahiko lukerantzuten? Bai, horrekin ari zarete, ez da? Egia da. Erein egin behar dugu, landatu egin behar dugu, birlandatu egin behar dugu. Baina batzutan beti esango digute, hau baso degradatu bat da, ez da baso natural bat. Eta horrek, noski, esango du horren ondoren baso anitzago izango dugula. Gai hori garrantzitsua da. Eta mugimendu asoziatiboak hor garrantzia handia du. Kide guztiek ereini nahi dituzte, zuhaitz azkarrak, hau da, azkarrazten diren zuhaitzak. Baina guk araua jarri behar ditugu. Eta atentzioa deitu behar diegu, kidei Europako legedia ezarri behar dugu, denok bete behar dugu. Baina, badago gauza interesgarri bat Portugalen. Iruditzen zait, gure agintaritza, basogintzakoa, oso papista dela. CNF bat dugu, eta gauzak eramaten ditu oso zorrotz. Prozesuak gertatzen dira, hemen hitz egin dut, hainbat pertsonekin, lanpostu ona dituzte, ikasiak dira, duela aspalditik, eta zergatik ditugu gure arazoak? SNF-ek ez du pentsatzen gurea bezalako erakundeetan barne kapazitazioa dugunik. Baina guk geologoak ditugu, geografoak ditugu, paisajistak ditugu gure artean. Baina ez dira gutaz fidatzen. Guk landatu nahi baldin baditugu 1000 eukaliptu, eta ostodun zuhaitzen 130, horretarako lizentziatu egin behar gaituzte. Eta otsaila, martxoa, apirila, maiatza, ekaina pasatzen zaigu, eta negua etortzen da, eta jabeak azkenean desesperatuta bere kontu egingo du. Baina gaizki egiten du, ondorioz, guk esaten diogu, itxaron egin behar duzuz lizentzia lortzeko, baina jabeak ez du itxaron. Eta zer gertatzen da gero, betikoa. Agintaritza dator, isuna jartzen du, arazo bat sortzen da, eta ez da zer gertatzen,
Eta jabea desakreditatuta gelditzen da. Eta hemen, zer egin dezakegu? Guk jabeari erakutsi behar diogu, gau da, galdetzera etortzen zaigunean, guk erakutsi behar diogu, esan behar diogu. Zuk, zure 5.000 metro kuadroak zaindu behar dituzu. Deitu bizilagunei eta taldekatze bat egin dezagun. Eta milaka hektarea ditugu minifundioetan, taldekatzeetan. Eta 500 hektarea ditugu 180 jabeena. Eta orduan bai, buldozerra sartzen da, eta lanea sartzen da makineria guztia. Eskalako ekonomia bat egiten dugu. Eta kudeak eta ereduak sartzen ditugu Europar Batzordeak ongi argitaratzen dituen eredu horiek. Ez ditut errepikatuko. Eta beraz, hau, funtsezkoa da. Eta gainera jabeak ez du kapazitaziorik, ez du gaitasunik bere eremuaren 130 usteko modu romantikoan erabiltzeko, da konservazio basoa edukitzeko. Eta horretarako behar dira laguntzak. Nik nire jabetzan zerbidumbre bat sortu nahi baldin badut, nola esaten dira hemen? Los afastamientos, como se dice en español. Dejar de tener la producción, servidumbre administrativa. Yo voy a dejar de tener la producción, servidumbre administrativa. Beraz, nik asumitu behar dut nire galera. De mi pérdida. Eta hemen, behin baino gehiagotan jabeak ez daki. Eta beti mugimendu asoziatiboa da garrantzitsuena. Peninsula Iberikoan hori da beti garrantzitsuena. Taldekatzeko, balio eranzteko, eta eremu txikiagoetan gehiago lortzeko, produkzio gehiago lortzeko, produkzio hobea izateko, eta eremuak libre uzteko konservazio basorako. Hainbat kontu. Gauza batzuekin ados nago. Abiadura nahi dugu, presa ditugu, oso gaixori gaude horrekin azkarregi behar ditugu gauzak. Oso arazo larria da hau. Ez dago denborarik datuak analizatzeko, horregatik zentratu naiz adimen artifizialaren gaian. Azken batean, adimen artifizialak datu asko analizatzeko gaitasuna ekarriko digu. Orain arte ez bezala, eta zubiak ezartzeko. Beraz, ezagutza, sailkatu dezakegu 4 bloke handitan. Saiatuko nahi zau azaltzen, bestela itzultzaiek gorrotatu egingo naute. Badaude gauzak, badakigunak dakizkigula. Eta ziurgabetasunari buruzari naiz. Badaude horrelako gauza batzuk. Hori da guk dakiguna, gure ezagutza. Badaude gauza batzuk, ez dakizkigunak, eta badakizkigunak ez dakizkigula. Eta hori dira ikertzen ditugunak. Badaude gauzak ez dakizkigunak, badakizkigula. Hau da, oraindik ez dugu konektatu ikerketa eta enpresen arteko ezagutza hori. Eta adimen artifizialari buruz hitz egingo dut. Arazoa da gauza batzuk oraindik ez dakizkigula eta ez dakizkigula. Eta ni hiritar gisa horrek kezkatzen nau. Lehen esaten genuen, deno dugu bizitza bat. Ezin duzu egunean 24 orduz lan egin, baina batzuetan nahastu egiten gara lehentasunekin. Nire kasuan, nire eskualdean lehentasuna da baliabideak ez suntsitzea. Nire lurraldea Mediterraneoan dago, mendi asko daudean ez dutenak antolamendu proiektu bat. Gure produktibitatea ez da altua, ez da Galizia. Edo ez da Kantaurialdean bezala. Gure jabeek fragmentazioa dute eta produktibitatea oso baxua. Zer egin dezakete? Oraindik aipatu ez den gauza bat, baina da, ingurumen zerbitzuegatiko ordainketa, hau da, sortasuna edo serbidumbrea. Behartzen baina hauzu, basoa onela mantentzen, nire basoak ematen dizu paisaia, ematen dizu ura, ematen dizu aire garbia, ematen dizu zerbitzu ambiental bat, edo ingurumen zerbitzu bat, eta gainera, nik ez dut nahi diru laguntzarik. Hemen bereizin behar dugu. Gauza bat da, diru laguntza, eta beste gauza bat da, zerbitzuagatiko ordainketa.
y pago por servicio. Eta norbait datorrenean, nire etxera lanera, Iturgin badatorrenean, ordaintzen dio zerbitzuagatik. Eta baso jabe bat etortzen badugu, zerbitzu bat ari da eskaintzen gizarterako, eta diru bat ordain jaso behar du. Eta niri dagokidana. Jabe batek prebentzio jarduera bat eramaten badu aurrera, zergatik ez diogu ordaintzen suteak prebenitzeko jarduera hori. Zergatik ez zaio ematen diru bat. Eta gainera aprobetxatu nahiko nuke, Markus gizajoa espero dut ez dela joango sparring izatearen sensazioarekin, idatzita idatziari da, osongi. Bai, gustatu egiten zaio lasai. Azken batean, gaur egungo egoeran soluzio realistak topatu behar ditugu, eta ideia bat dut Europar Batzordearentzat. Nik beti nahi izaten dut arazoak planteatu, baina soluziorako gidalerro bat ere bai. CO2 emisioak daude, zenba balio du emisio horrek, baso sutengatiko emisioek. Hau da, zenba balio du nik nire mendia ongi gestionatuta edukitzea, horrek ez du ezer balio. Eta erretzen baldin bada, behar bezala erre dadila, eta ez bezala asko emititu. Niri ez zait bakarrik basoa bera kezkatzen dit lurzoruak ere bai. Gero bestalde, beste kontu bat ere badago, bat gauean hemen hiru kiderekin hitz egiten nuen. Ez aiola jarri behar abizenik baso kudeaketarekin. Nik esaten dut baietz jarri behar zaiola. Badago basogintza bat eko-hidrologikoa eta behar bat zuzu jakingo, baina ikerketa batzuen arabera masa hiperdensifikatu baten ondorioz ibai arro baten 149 jaso dezake, edo edan dezake. Nire eskualdean ari gara lehiatzen zuaitzekin edan ari izateko. Izan ere, leku batzuetan zuaitz gehiegi ditugu. Europaren panazea edo irtenbidea izaten bada, zuaitz gehiago landa ditzagon, nik esaten dut, eta dauzkagunako beto zaintzen baditugu, gehiago sartu ordez, nik ez dut esaten ez denik landatu behar. Nik leku degradatu bat ikusten dudanean landaretzari gabe, beti esaten dut, sartu dezatela. Baina zer egiten dugu daukagun landaretzarekin, eta amaitzeko, jabei ordaintzen hasten ez pagara, ematen dituzten zerbitzu ekosistemikoengatik, honek ez du funtzionatuko. Hasi behar dugu, hirigintzako, hiriko baliabideak mendietara bideratzen. Eta honetarako zer egin behar dugu? Larrialdien mundutik ere badatorrau. Europak arazo larri bat dauka. Egoeraren kontzientziarekin arazo bat dauka. Ez gara kontziente, ez gara jabetzen zein egoeratan gaude. Ez gara jabetzen zer dagoen jokoan. Nik gauza bat oso garbi dut. Yo tengo muy clara una cosa. Iraunkortasun ezak badu gauza hon bat. Ezer egiten ez badugu, ondorioak guk ordainduko ditugu. Gure seme alabek ordainduko dituzte. Eta grazia egiten dit, kolektibo ekologistek esaten dutenean, lanean jarri behar dugu, guk aspalditik diartugu lanean kolektibo ekologistekin. Ekologistak arazotzat hartzen baldin baditugu, ez gara inora iritsiko. Gustatu, ala ez, errelatua eta masa kritikoa haiek dute, ez guk, orduan prezio altu bat ordainduko dugu. Ez bagara modu koordinatuan lanean haste, gauza, lehentasunezkoetan, hau da, mai gainean ditugun arazoetan, bailargiari behatzarekin seinalatzen jarraituko dugu, eta atzabarrera begira. Ederki. Thank you very much, super. But I think when you look at what you addressed, I think the good story is also on our side, not only on the environmental side. But the good story tell us about the emotional aspect, what we are doing. Uste dut ez ditugula gauzak behar bezala identifikatzen. Esan duzun inguruan badago galderarik, hemen entzulen artean, badaukazu galderarik onan nirea. Politikak aipatu ditugu, adibide perfectoko eman dituzue, nun oztopo benditzen saiatu zareten, elkarlanean jardun duzuen eta bat. Lehen adimen artifiziala aipatuzu, eskerrik asko horretik. Egun osoko itzaleko edo parte hartzeak entzun ondoren, argi dago, oso komplexua dela eskuartean daukagona, araudi batzuk errespatu behar ditugu, 8 bederatzi heltzear dira,
Baina ikusle entzun nahi diet, zutako nor ari da teknologia aurreratu erabiltzen ari teknologia digitalak, IKT-ak, egunerokoan laguntzen dizuetena, kantza asko mesedez. Bueno, ederki ongi etorri 21. mendera. Welcome to the 21st century. You see, this I think is the one thing because we talked about the monitoring system and it's also Magda what you have to do when you go to ResearchGate or other sources. We live in the times where we overflow with information, gaindituta gaude informazioak eta propaganda gaindituta. At the same time, if we have this complexity of management and we, as we heard from all of you, all what you have to take into consideration, don't you think that some new ereduak, aplikazioak, gure beharren neurrira egindako zerbait, adimen artifizialaren hildotik, eta ez dut esan nahi, esertzea eta aurkezpen bat egiteko eskatzea, baina zure buruazten bat eta gehiago ezagutu, eta informazio gehiago lortuko duzu, baina horrek lan bat eskatzen du, ala ere tresna hona da, lanerako ez da. Nire eskarmentu moratutik jakina naiz ni aditu gai honetan. Baina elitzateke garrantzitsua hori aipatzea batzuetan batzordearekin monitorizazioa hitz egiten dugunean bi amets zeuden horrez smartphone bat eukitza iPhone bat, zu jabea zara, baso jabea zara, eta hor jasotzen duzu behar duzun informazio guztia. Hau da gaurko egoera teknologiak eskura dauzkagu eta harrigarriak dira. Harrigarria da zer lortu dezakezun inventario sistemak, izan ditzakezu monitorizazio sistemak ere bai guztiko informazioarekin. Hori ez dugu inoiz ezagutu eta gainera txakur robotoiek eduki ditzakezu eta bi orduan satelite bidez informazio guztia bidalko dizute, haunik bertatik ikusi dut Luxemburgen startup baten bidez. Baina dimentsioan hitzeko sistema daukagu. Alegia, hemen biki digital bat da basoa. Batera ino izan daiteke hori erabilgarria. Ni Paris erdigunean bizi naiz eta Notre Damen zute handiura izan genuen. Baina hor zer gertatu zen, 6 hilabete lehenago Bambergeko unibertsitatean eredu bate probatu zuten Notre Damen biki digital bat egin zuten eskala txikiagoan. Eta horregatik Frantzian berreskuratu izan dugu katedral hori 5 urtean informazio guztia geneukalako. Eta uste hori ere lor genezakela basoen monitorizazioarekin. Horrelako kudeaketa planak prestatzeko kera izango zenukete, erresilientzia hobetzeko, bionistasuna, eta hori guztia informazioari lotuta dago. Hori da oinarrian dagoen ideia. Interfaz oso erraza simplea daukagu, tablet bat, smartphone bat. Eta Europako leku guztietatik ikus dezakezu adibidez intsektu bat etortzen baldin bada, segituan ulertuko duzu nola kudeatu egoera horri, eta gainera tarteak laburtu egingo lituzke eta komunikazio tresna bat edukiko zenuke esku artean eta sarbidea baita beste zerbitzu batera. Zer iruditzen zaizue? Voy a hacer una pregunta y luego voy a contrastar los dos. Me ha encantado la gráfica de esta mañana de Elga, se lo estaba contando durante la comida, porque la gráfica que ha mostrado acerca de la percepción de la sociedad. Bai, gizarteak nola ikusten dituen arazo hauek, ez da, kasu honetan basoarenak. Mesedez, altxaskoa, uste duenak, Europako zuteak gehiago direla. Que los incendios forestales en Europa están creciendo en número de incendios. Nork uste du orain zute gehiago dagoela lehen baino? ¿Quién cree que hay más incendios ahora que antes? Nork uste du gutxiago dagoela orain lehen baino? ¿Quién cree que hay menos incendios ahora que antes? Espainiako... Vale.
adibide jarriko dut. Nik hau Europa osorako egin nahi nuke, eta norbaitek interesa baldin badauka hori egiteko, bakarra da Markusen ezin dezakegu. Zeratu ez dago, datu solteak dauzkagu, baina ez datu prozesuak. Larogiko hamarkadatik ona, hamarkada bakoitzean, uda hamarre egun uzatu da, eta asko baso dago. Irurogeian, mila zortzireun zuteko zaten ziren urtero. Irurogeita hamarreko hamarkadan lau mila bosteun izan ziren. Larogeian, hamar mila zute urtean. Irurogeita hamarrean, 19.000. En los 90 se llegó a 19.000 incendios al año. Gero eta zute gehiago neukan, baina ratioa gesten zijoan, azalerari lotuta. 2022an. Hamar mila bosteun da zazpi izan zituen Espainiak. Ez? Guztira, hamar mila bosteun da zazpi zute. Número total de incendios, 10.507. ¿De acuerdo? Estamos empezando a tener ya datos de décadas pretéritas. Joera, urte arraroa izan zen, eta ulatik atera ziren datuak. Hamar mila egitatik, zazpi mila baino gehiago, hektarea bat baino gutxiago hartu zuten. ¿Vale? Tenemos un sistema de extinción de incendios. Bueno, zuteak itzaltzeko sistema, bueno, España utiliza onenetakoa más da. medios aéreos por cada millón de hectáreas que Estados Unidos. Para que nos hagamos una idea de cuánto nos está costando apagar incendios. Batez besteko ratioa. Bien, pues el ratio medio de hectáreas por siniestro pasó de los 8,5 por cada incendio que teníamos en la década anterior, pasó a 25,47 hectáreas de media por incendio. Pero si solo cogemos los 57 que se hicieron grandes, 57 grandes incendios forestales de 10.507, solo 50 fueron responsables del 80,78% de la superficie quemada. El ratio de esos incendios en superficie fue de 4.696 hectáreas por incendio. Entonces, es un indicador. Es solamente un indicador. Apagar una hectárea con datos de la Agenda Forestal Navarra está en el entorno de los 10.000 euros por hectárea. Puede estar en el entorno de los 10.000 euros por hectárea. ¿Cuánto trabajaríamos con 10.000 euros por hectárea en inversión? Porque estamos gastando en negro por no invertir en verde. Y esa es la situación en la que nos encontramos. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Mr. Rodríguez, please. Bai, parte hartzeko gogoarekin hartu nahiz, baina, bueno, ñabardurak egin daitezke horrez da, bai, bueno, datu bat besterik ez da. Es un dato, o sea, es solo un dato. Horacio, kesan duenari buruz landatutako basoari dagokionez. Bosque plantado y todas estas cuestiones, es que se están llegando a unas premisas. Batzuen kasuan nik ez diete demorik eman, naiz ez ditut ulertzen. Sencillamente no las entiendo. Esaten da, araudi batzuetan, esaten da, kudeatutako basoa aniztasun gutxienekoa da, eta bat nik ez dakite horrelako gauzak zertan oinarritzen diren. Horretaz hitz egiten da, baina gero 3.000 milioi arbola danez hitz egiten da. Hori ardo batekin konpontzen da. Con un vino se soluciona. Ardo batekin ez bada, birekin, baina ez hori ez da koherentea. Es con dos. Pero es que no es coherente. Olako axioma batzuk erabiltzen ari da, baina esan beharra dago, bueno, eseri eta hitz egin beharko da. Arazoan ikan daukat Galiziaz ari naiz, baina esango nuke hori zabaldu daitekela gutxienez penintzula iberikora, Iberiar penintzulara. Hemen ez gara landatzea zari, ez kudeatzea zari gara, ez daukaguna kudeatu behar da. Zeharkako lan bat egin behar da, lurraldea, lurra kudeatzea zari gara. Ze zuten kasuan, ez dut onartu arbolen arazoa dela, edo espezien arazoa dela. Galiziaren kasuan, arbolak dauden hektaria bakoitzeko 3 hektareak hartzen dute zu. Sartza besterik ez dauden lekuan, sartzaka besterik ez. Utzitako lurrak dira nekazaritzazkoak, eta zergatik handitzen dira zuteak. ¿Y por qué se hacen grandes los incendios forestales?
herrientzat mehatxu bat direlako, eta azkenean jendea salbatzera joaten direlako, eta herriak salbatzen garen bitartean, mendia zutan dago, eta gero esaten da, ez, mendiaren arazoa da, bai, argi dago, gauza asko aldatu behar direla, mendian, egurra, gauza asko, baina ni orain dela 40 urte hasi nintzen lanean, eta nik gogoan dauzkate basoko zuteak, eta ez geneuzkan gardozkagun baliabideak. Mendian zeundenean, sua etxe ingurura jaizentzenean betzian kaskatzen, ze jende ateratzen zen, 40 maruteko jendea, eta suaren kontrakoa egiten zuten lana, eta, kezkatu behartzen un gora egotzen izan bere zutea, beraz, etzan kezka. Orain, zu zute bat erdian baldin mazaude, 30.000 landagune genituen, ahora ya no hay tantos. Espainia osoko herriak, eneuzkan, kasu guztietan etxe batzuk ukitu dituzte, eta beti bigarren mailakoak izendatzen ziren zuteak. Ningún incendio ha sido grande si no ha amenazado previamente a las casas. Con lo cual esto es un tema transversal. Nekazaritza lana berreskuratu behar da, Ibarretan, Ibarroiek babesteko bestela ez dugu estarratuko. Baina, hor, eukaliptoa pinuak aritzak, horiek ez dauka errurik, eta baso gehiago dauden datorri buruz, datu estatistikoa Galizian, argia da, 80ko markadan, 1,5 milioi hektarea geneduzkan, orain 1,400,000, eta norbaitek zaten dit, 3 milioi arbola landatu behar direla, hori izango diazue, bai, kudeaketara jo behar dugu. Norbaitek esan du deitura jarri behar zaizkiola kudeaketari, bai, kudeaketak aktibo izan behar du, hori argi dauka. Masen egitura hobetuko delako, baina jabearen eta mendiaren arteko lotura hori ezin dugu galdu, hori da giltza epe laburrean. Nik uste mendian zer ez dala azkar egin behar. Profesional batzuk, norbait baldin badago epertain eta luzera pentsatzen dugula, gu gara. Jabeak noiz pentsatuko du epe laburrenez. Amabost, berrogeita mar, ez dugu, ez duzun horretan erori behar, ez dugu ez egun batetik bestera konponduko. Sektoreak epe luzera pentsatu behar du. Nik uste dut hemen kezka nagusia dela biotikoa, masena, masa biotikoena. Uste dut orain metro kubiko gehiago galtzen ari garela gai fitosanitarioen gatik eta ezuten gatik, hori oso argi daukat. Hor arazoak daude eta hor ikerkuntzak ekarpen bat egin behar dugu, informazioak ari behar dugu. Koniferak adibidez. Frondosak ez zain beste, zuk lugon egon zinean ikusi genuen ez da. Hor, bai, informazioa behar dugu, batez ere espezio esotikoak dauzkagunean, pino radiata, eta bat. Frondosen alde egin behar da, koniferak beste batzu behar ditugu, lehen gaiak emateko sektariari. Nik uste dute hemen kudeaketa kontu ez ari garela eta beti zeharkako lan bat egin behar dela. Nik ez dut zuteak itzaltzeko baliabideen alde egiterik. Bai, eskerrik asko gustatu zait esan duzun hori. Zure bilera horretan bertan zinen ez da, batzordak esan zuen ez dakizen bat 1,000 arbola landatu behar zituztela, ez? Baso jabe moduan
kalkulu bat egiten duzu, hektareaka, ikusten duzu, ez duela horrek ezer konponduko, ez da daukagun arazoa. Publikoak uste du hori dela irten bidea, baina ez da irten bidea. Eskerrik asko. Egia da, egokitzearekin eta kudeaketarekin dauka honek lotura. Basoak denbora behar du, eta legelariek hori ulertu beharko lukete denbora bat behar dela. Europako batzordeko gure lankideak 3 minutu izango ditu. Erantzuteko. Bai, oso labur, itzein dut, oso ados nago aipatu duzun horrekin. Da, zenbat milioi arbol landatu behar diren eta bar. Ikustu dute oso modu irekian eztabaidatu dugula hemen. Deforestazioaz hitz egin dugu eta degradazioaz. Baina nik nahi dut ulertzea, definizio hori onartu dena, ministroek onartu dutena, Europar Batasunean hori akordio politiko bat dela. Zirriborroa honetzi zenean, definizio bat aurkeztu zen degradazioari dagokionez. Eta horre esaten zen adostutako definizio bat balizu baina hori ez da horrela, erabaki politiko bat egon zen degradazio izendatzeko eta definitzeko. Eta aurrekariak ulertzeko esango nuke hori oso egokia dela. Baina behar bada ez dauka zentzurik, ze erabaki politikoan alderdi guztiek beraien marka utzi nahi dute, beraien aztarna utzi nahi dute, eta hori da definizioan ikusi duguna, degradazioaren definizioan ikusi duguna. Baina, uste dute garrantzitsua dela eta ulertu behar dela. Hausnarketa txiki bat zen besterik gabe. Eta ulertu behar dugun hori datu horren hau guztia. Eta askotan badiden gauzak, zentzurik ez daukatenak, adostasun politiko batetik datu zela. Baina zerbaitetan eragin nahi du. Horretarako gaude hemen, ez da? Marta, Karina, eta gero denen eskatuko dizuet, horako ondorio bat botatzeko. Esaldi bakarra. Zer egin behar den hobetzeko. Marta? Bai, loturak aipatu nahi nituzte zientziaren, politikaren eta publikoaren artean, baita profesionen artean ere. Duela urte asko militantzia egiten genuen, esateko bertako arrolako beak zirela eta espezialistikoak txarrak zirela eta bertako besterik ez zela landatu behar. Eta ekosistema bate aztertzerako beste baten referentzia hartzen zenuen. Eta saiatzen zinen atzeko egoera berera bueltatzen 15 urte atzeragokoan. Gero zientziak esatzen zigun, antigualeko hori hobea zela, baina gero zientzia aldatzen joan zen, ezagutza aldatzen joan zen, evoluzio bat izan zuen. Eta mezua aldatzen hasi ginen. Zientzia jarraitu zuen aurrera egiten eta esan zuen. Ez dugu atzera egin behar, ez aurrera begira aldatu barritugu gauzak. Berreskuatu barritugu gauzak. Beraz, espezie berriek ez dute kanpokoak izan behar, baizik eta, hemen onartu behar ditugu etorkizuna begira egokitzeko. Baina, legeria herrialde batzuetan, oraindik oso murriztailea da, ez duzten kanpoko espeziak ekartzen, hor muga politikoa daudelako. Ez dira muga biogeografikoak. Baina, denbora tarte horietan zientzia, legeria, gizartea, hor jardun dezakegu tarte horiek laburtzeko, murrizteko, eta behar bada 10 urte barru hemen eztabaidatzen ari garen horri dagokionez teknologiari esker, odan egokitu beharko da, bestelako teknikak beharko ditugu aurrera egiteko. Prozesua dinamikoa dela, azken batean. Eskerrik asko. Karina? Thank you so much. Karina. Bai, arbolak landatzea bezala, ez da koherentea. Ez da legeriaren arabera ere deforestazioari aurre egiteko, alegia.
Bueno, horre landatutako baso bat egon daiteke, baina hori botatzen bali duzu, gero ez dizute utziko ez da landatzen, jada landatuta dagoelako. Eta beraz, legegilei etzai hori gustatzen, baina nik uste dut bestelako basoa sortu daitezkela hor, balio horiak izango dutenak. Beraz ez da koherentea, ez dauka zentzurik. Bai, parlamentuan ez da baiatu zen, hau ez da, han prestatu zuten dokumentu hori, han sinatu zuten, eta hori datu zehatza da. Hala ere, nik uste dena oso argi utzi berko genukela, hau ebaluatu egingo da, 2 urte barru, behin indarren sartu ondoren. Eta beraz legeria hori aztertu beharko litzateke, ze dena alda dezake eta dena alda daiteke. Eta bestalde esan nahi nuen legeria horrekin edo horren arabera idatzita dagoen moduan eta dokumentua irakurrita daukat, naturala dirudien baso bat hori lehen mailakoa da, eta orduan ezin dezu hori birlandatu. Naturala badirudi eta bioaniztasuna baldin badauka. Baina, naturala ez duen itxura bat baldin badauka, orduan bai bota ditzakezu bertako arbolak eta behin lehineko ezpena pasatu ondoren. Eta hori da erarazten ari den mezua. Saldu nahi dutenei mezu hori iristen zaie. Beraz, bioaniztasunean aberatsa den baso bat baldin badaukazu galdu egiten duzu. Beraz, bioaniztasunik gabe ez daukan baso bat nahi duzu, naturala ez dirudiena, une horretan ja saldu dezakezulako. Familiak ze aukeratuko du bioaniztasuna, dirurik gabe, edo dirua bai eta bioaniztasunik ez familiari jaten emateko? Bueno, ze aukeratuko luke? Bai, gai oso zaila da. Gai ikaragarria da. Europar Batasuna egiten ari zaiona. Baso jabei. Tira, ez da zoragarria da. Hau, esaldi bakarra eskatuko dizuete deno. Ia zer lortu nahi duzuen esateko. Zer aldatu behar den, zegora aldatzeko. Azteko, Rodríguez jauna? Bi gauza errematatu nahi ditut. Nire gai personala baita beti ateratzen dudana. Finantzazioz hitz egiten dugu, diru laguntzez hitz egiten dugu, bai, nik esango nuke ikerkuntzan, kudeaketan, hor lerrokatze bat behar dela publikoa eta pribatua. Hor aurkitu behar da finantzazioa elkarlana eta kudeaketa. Esango nuke hori dela bidea. Ez da raza, ez da xamorra, baina egia da baita ere, une honetan enpresa hondik interesa daukatela inbertitzeko, mendian inbertitzeko eta basoen kudeaketan. Eta hori ez dago soilik lotuta karbonoaren gaiarekin. Beraz, lerrokatze hori publiko-pribatuaren artean interesgarria da. Diru laguntzei dagokienez, nik laguntza kudeatzen ditut. Eta tresna nagusietako bat da, lanerako erabiltzen duguna. Ez ditut beste legeriak gehiagirik ezagutzen, baina esango nuke, hemen, landu behar dugula fiskalitate bat, inbertsioekin lagunkoiago izango dena, inbertsioetarako eta aprobetxatzeko baitare. Sektoreko laguntzak, nekazaritzaren arloan, zertarako balio duten, badakigu traktoreak kalera ateratzeko. Nik uste dut, fiskalitatea, landagunean, diskriminazio positibo bat behar dutela. Argi eta garbi diskriminazio positibo bat behar dutela. Eta berdintzen hundi dator dirua. Bueno, legala izan da dira, hori bai. Que sea legal. Bai, venga de donde venga el dinero. Aipatu duzu hori laburtu egingo dugu bi hitzetan. Inbertsio publiko gehiago gure sektorearentzat. Bai, esaldi bat, hausnarketa bat, una reflexión y una llamada de atención
guk gure lurrak nahi ditugu, mantendu nahi ditugu, nekazaritzan gertatu den hori gerta ez da di. Hor aldarrikapen justu bat bidezko bat dago, eta ni oso kezkatuta nago, ikusteko ze gertatuko den basuetan epe ertain edo luze batean. Lehiakortasuna lortu behar dugu eta horretarako egokitzapen neurriak behar ditugu. Egurreko izpenak nazioartean lehiatzen da. Eta hor, legearen aldetik bete behar batzuk egon behar dute, baldintza batzuk egon behar dute. Beraz, politika komunitarioek ikusi behar dute gertatzen den beste kontinenteetan egurra lortzerakoan. Eskerrik asko, Magda. Zaldi bat, frantzesez izan dezake, azkarrago hitz egiten dut. J'aimerais voir décloisonner. Bai, niri gustatuko litzaidake disziplinak gutxiago sailkatzea Europan baditugu politikak ikertzaileak dena, martxan dago. Gustatuko litzaidake eztabaida gehiago egotea edo elkarrizketa gehiago egotea. Ni policymaker bat naiz, ni ikertzailea naiz eta bar. Besteekin esatera nahi dutena. Ez da hori, jendeak hitz egin behar du. Elkar eragin bat behar da gure basoak babestu ahal izateko presazkoa, premiazkoa baita. Esaldi bat. Nada. Bai, bionistasuna nahi dugu denak, batzuk ez dira baso jabeak eta besteak politikak eta bar, denok nahi dugu, gauza bera nahi dugu, bionistasuna, gure basoetan. Suedian. Norbaitek nahiago du baso eder bat hartu bioanistasuna daukana. Denok nahi dugu hori, ez da? Beraz, legerien kasuan, helburu batzuk eta abiapuntu batzuk oso egokiak dira, oso asmo onak dituzte, baina legeria on bat egiteko edo bioanistasuna sustatzeko egoera dinamikoa ulertu behar daukazu. Basoak, natura, hor daude, gizakiak eta ekonomia. Beraz, hor iruzuta dauzkagu. Eta ulertu behar da egoera hori dinamikoa dela. Horien arteko egoera dinamikoa dela. Eta politika bat egiten badin baduzu, orduan beste arlo bati eragin dezaiokezu. Eta esango nuke hori ez dugula aurkitzen gure legerian, egoera dinamiko hori ez dela ulertzen, natura etengabe aldatzen dijoa, baina baita harremana ere, hoien guztien artean dagoen harremana. Bai, dinamika ulertu behar da eta kontuan hartu behar da. Bai, baina ez dugu leregia bat nahi, natura kaltetuko duena, edo ekonomia, edo gizakia jakina. Esaldi bakarra zifrarik gabe, mesedez. No cifras, ok. 3 edo 4 ideia oso labur. Ezi, gizarteak ulertu egin behar ditu. Eta hori lortuko dugu, eziketatik aliantzak ehuntzea ekologisten, forestalen artean, biologoen, zientzialarien, sektore publiko eta pribatuaren artean, aliantzak behar ditugu. Entre el sector público y el sector privado. Ingurumen zerbitzuak ematen ditenei, ordaindu. Zerbitzuak ematen dituztenei, ordaindu egin behar dugu, airea, ura eta barreta bat. Helburuetara begirako kudaketa behar dugu. Arlo bakoitzak, berea izango du, babesa, ekoizpena eta bar. Eta beraz, helburuei begira lan egin behar dugu. Gero, hirigunetik landagunera eman behar dira, baliabide batzuk, 150 dira hirietan bizirenak, eta horrekula jarraitzen du. 1.000 milioi euro behar dira urtean. Politiko bat, bai, mesedez, daturik ez. Perdón. Y la última. Todo aquello que no gestionamos nosotros. Guk kudeatzen ez dugun hori guztia, izurriek eta suteek kudeatuko dute. Beste batzuek kudeatuko dute. Beraz, kudeak eta behar dugu. Very much, please. Raise, we applaud our...
Eskerrik asko eta eskerrak eman aizkiet panelista guztiei eta zutitu zaitezte txalo egiteko eta hanka lutzatzeko eskerrik asko eztabaida ireki eta zuzen horregatik.